Euskadi nazioa Europan proiektua garatu eta gauzatu. Euskadik aurrera egiten jarraitu behar du, ongizatea den autogobernua irabaziz. Indar guztien artean etorkizuneko itun berri bat adostu behar du. Proiektu bat daukagu, Euskadi berri bat, bakean eta bizikidetzan, ekonomikoki eta kulturalki indartsua, berdintasun eta gizarte kohesio handiagoarekin eta munduaren irekia. Proiektu hau gauzatzeko programa zehatza eta lan talde sendoa ditugu. Eta garrantzitsuena, Euskadiren etorkizuna baikortasun berri batez begiratzeko borondatea eta nahia. Bere asmoak adierazi egin ahal izatea, eta zentzu horretan autogobernu estatus berri bat proposatu egin nahi baldin badugu, akordio ireki eta zabal eta moderno baten bitartez egin nahi dugu, eta horretarako alderdiekin lan egingo dugu, erakundetara eraman baino lehenago, gero eramango dugu erakundetara, eta erakundetetik irtendakoa herriari galdetuko diogu.